Ongietorri guztioi, Eusko Jaurlaritzak atzera botako du PSren babesik gabe unibertsitate berriei buruzko dekretua. Unibertsitate sailak alderdi formalak aipatu ditu besteak beste dekretua ez onartzeko. Hala nola, presazko bidetik izapidetzeak garrantzi handiko gai batean prozedura hori behar bezala justifikatu gabe. Iruñean 5 gazte atxilotu dituzte beste bat hiltzen saiatzea egotzita. Atxilotuetako 3 adinez nagusiak dira eta espetxeratu egin dituzte. Gainerako biak Nafarroako gobernuaren zentroetan sartu dituzte. Bizkaian gurutzetako 200 langileek Israelgo enpresa bati botikak erosteari uzteko eskatu dute. Salatu dutenez, Osakidetzak Israelgo Teva Farm enpresaren produktuak erabiltzen ditu. Gainerako ospitaletako beharginei dei egin diete hausnartu eta Teva Farmen produktuak erabiltzeari uko egin diezaioten. Hezkuntzako sindikatuak ez dira oso baikor agertu gaurko bilerarekin eta grebei eutsi diete. Steilas, Lab, ELA eta Komisiones Obreras sindikatuek ziurtatu dute negoziatzeko borondatea dutela, baina eszeptismo handiarekin doazela eta datorren aste osoan hezkuntza publikoan ditutako greba dinamikarekin jarraituko dutela. Aurtengo Euskaraldiari soinua jarri dio Bulego musika taldeak gure bihotzaren taupada kanta herrikoiaren bitartez. Tomas Lizarazu taldeko abeslariak kantaren eta prozesuaren berri eman du 11 telebistako aktualitate solasaldian. Maiatzaren 15-tik 25-era izango da Euskaraldiaren 4. edizioa. Kaixo guztioi eta ongietorri aktualitate solasaldira. Gaurkoan aurtengo Euskaraldiari Euskaraldiaren abestia sortu duen musikaria dugu gurean. Ongietorri 11 telebistara, Tomas Lizarazu, Bulego taldeko abeslaria. Kaixo, mila esker. Bai, mila esker zuri gurean izatearren, konta iguzu, zer modu zaude? Ondo, gustora. Bai. Orain gainera Euskaraldian ja murgilduta gaudelarik, pozik, azkenean egindako ekarpenak ere argia ikusi du, argia ikusi zuen abenduan, baina orain ja, gertatu da ez, heldu da Euskaraldia azkenean, hainbeste denbora eta gero, eta gustora. Gustora beraz, bai kantarekin, bai Euskaraldian bertan parte hartzeagatik. Euskaraldiaren 4. edizioari musika jarri diozue, gure bihotzaren taupada kantarekin. Gogoan izan dezagun, aurtengo edizioko Euskaraldia, maiatzaren 15-tik, 25-era egingo dela herritzarri, zer suposatu du taldearentzat Euskaraldiari musika jartzea? Oso gauza polita izan da guretzako ez, hasieratik etorri zen Euskaraldiako lantaldea gurekin harremanetan jartzera eta eskakizuna luzatzera, Euskaraldiako kantua egiterako eskari hori. Eta baiezkoa boroia izan zen ez, hasieratik egingo dugu eta aurrera eta gero konturatu ginen, orain egin behar dugu abestia Euskaraldirako ez, goituta daude normalean guretzako sortzen edo behintzat barruari begiratuz sortzen. Eta oraingo honetan paradigma guzti aldatua guretzat, azkenean kanpoko estimulu bati erantzuna eman behar zion abestia zen batetik, eta bestetik filtroa, orain arte zegoen filtroa gurea bakarri zen moduan, oraingoan ere bagenuen beste filtro bat, ez? Filtro, azken finean ez da filtro bat egonez, baina nahi genuen Euskaraldiako lantaldeari abestia gustatzea, ez? Eta azkenik eta garrantzitsuena niretzat, Euskararekiko orain badakigu ez, larrialdi egoeran gaude Euskararen egoera krisi linguistiko baten murgilduta gaude eta guzti hori, eta nahi genuen gure aletxoa jarri horren alde ere, eta paradigma aldatu zen pixka bat guretzako, sorkuntzak gure konfortzonatik atera gaitu pixkat, baina oso bide polita izan da, eta bereziki polita izan da Euskaraldiarekin, Euskaraldiako lantaldearekin oso eskutik egin dugulako guztia, ez? Bilera mordo bat izan genituen hasieran
ondo definitzeko abestiaren helburuak zein ziren, zer nahi genuen lortu abestiarekin, zer nahi zuten lortu abestiarekin, eta, bueno, gero ja hasi ginen ja gehu gure konposaketa fasean sartu ginen, eta horra zinen forma ematen abestiari eta guzti hori, eta bueno, erakutsi genien abestia Euskaraldiako lantaldeari, gustatu zitzaien, horrekin ja pozik gelditu ginen, eta gero abenduan kaleratu genuenean, Durangoko azokan, erantzuna sekulakoa izan zen, ez? Eta ordundik hona eskaera piloak jaso ditugu abestia erabiltzeko ikastoletan, eskoletan, egin dituzte dantzak, egin dituzte bertsioak, egin dute danetarik, eta nik uste dut azkenean hori zela helburua abestiarekin, ez? Ahalik eta jende gehienaren gana heltzea, eta ez bakarrik bulegoren abesti bat heltzea nahi genuelako, baizik eta hor dagoen mezua ahalik eta jende gehienaren heldu ahal izateko. Zer moduzko harremana izan duzu Euskaraldiaren lantaldearekin? Auki duzu aukerarik Euskaraldiaren lantaldeaz gain Euskara taldeekin biltzeko? Bai, hor fase ezberdinak izan dira, ez? Alde batetik egon ziren Goiatz eta Garazi oso estu gurekin lanean, hasiera batean nahi genulako ondo jakitea, ez? Zer nahi zuten guk sortzea ze abesti bat, abestia da, ez? Baina azkenean helburu batekin sortutako abesti bat da, eta hori da Euskara bultzatzea, Euskararen gain ardura sortu araztea guztiongan, eta batez ere, mezu garrantzitsuena guretzako izan zen, erakustea jendeari nolabait, gu norbanako bezala gure egunerokotasunean hor dagoela, ez? Euskararen egoera aldatzeko aukera, ez dugula zai egon behar Euskaraldia edo bestelako ekitaldiak oso garrantzitsuak dira eta beharrezkoak dira ere, baina azken finean gure egunerokotasunean erabakitzen da, ez? Euskararen etorkizuna, eta bestearekin nahi genuen hori transmititu, hori helarazi jendeari, eta hasieran beraiekin, Goiatz eta Garaziekin egon ginen lanean, eta galdera pilo bat eginez, eta beraiek ere informazio pilo bat pasatu ziguten. Eta ondoren egon zen oso fase polita, konposaketa, gero erakutsi genien, gero eman ziguten feedbacka oso positiboa izan zen, esan ziguten nahiz eta maketa izan, hasieran abestiaren maketa sortu genuen, ez? Estudiora pasatu aurretik, eta abesti betikoa eduki aurretik, nahi genuen beraien iritzia jakin, eta esan ziguten maketa hori bazutela ofizinan, bulegoan topera jarrita, eta egunero entzuten zutela, eta gu pozik gelditu ginen horrekin. Eta gero pentsatu genuen polita izango litzatekeela, bilerak egiteaz gain eta elkarlan hori egiteaz gain, beraiek benetan abestiaren parte izatea, ez? Eta parte eginaraztea. Eta orduan eskatu genien etortzeko estudiora, grabaketa estudiora. Eta pixka eta abestiaren ezurdura eginda geneukanean, proposatu genien beraiei abesteko. Beraz, abestian entzun daitezkeen ahotsetako bat, nagusia da nirea, bukaeran gehitzen dira horrelako koro batzuk, eta hor bertan Euskaraldiako lantaldea dago, Euskaltzaleen topaguneko lagunak, eta esperientzia oso polita izan zen, eta nik uste du simbolikoki ere bazela garrantzitsua, ez? Beraiek dira Euskaraldia sortzen dutenak, beraiek dira urte guztian zehar lanean ari direnak, eta Euskaraldian zehar ere hor benetan guztia aurrera ateratzen ari direnak, eta baze gutxiago, ez? Beraiek ere abestiaren parte izatea, eta fisikoki benetan beraien ahotsak abesti horren parte izatea. Konta iguzu, Durangoko azokatik hona nolako harrera izan du abestiak? Sentitu jendeak alde batetik eskertu duela asko, Euskararen aldeko bultzada hori, ze askotan esan egiten dugu, ez? Euskararen alde gaude, eta topera gaude Euskararekin, baina gero ez gara heltzen igual bultzada hori benetan ematera, ez? Eta kasu honetan hala saiatu gara egiten behintzat, ez? Konpromisoa hartu Euskaraldiarekin, abesti bat egitearekin, abesti hori ahalik eta ondoen egitearekin, eta harrera halakoa izan da, ez? Oso harrera jendeak asko eskertu du esfortzu hori, eta jendeak oso gustora hartu du, belarri prest mordo bat izan ditugu hor entzule moduan, ahobizi mordo bat ere bai, eta batez ere ikusten dugu eragin handia izan duela ikastoletan, eskoletan, eta pixkat hor piztuela zerbait, eta hori eskari pilo bat jaso ditu, ez? Mezu pilo bat
eskatzen baimena, hemendik abisatzen dut, ofiziala da baimena edonork erabili dezake abestia eta guztiontzako da, ez? Kasu honetan abesti honekin ez dugu nahi mugak jartzea, ez? Helburua da ahalik eta jende gehienera heltzea mezua eta jende gehienak ulertu dezan Euskararen alde bultzatu behar dugula guztiok, ez? Mezua, abestiak dioen bezala, gure bihotzaren taupadak euskaraz direla eta horretarako euskaraz egin behar dela, ez da? Bai, bilera hauetan, esan dizudan bilera hauetan euskaltzaleen topaguneko jendearekin esan ziguten esaldi bat, klabea izan zena abestiaren sorkuntzan izan zela, abestiaren eta prozesu guztiaren sorkuntzan izan zela esatetik egitera jauzi egin behar du euskararen arloan. Eta horrek egin zigun horrelako klik bat, ez? Askotan, esaten nuena, ez? Orantxe esan duena. Askotan esaten du, euskararen alde gaude, ze ondo euskara, baina gero joaten gara okindegira, eta, 2 barras, en plan, zergatik ez duzu egiten lehen hitz hori euskaraz, ez? Eta beste batutan gertatzen da, ez? Euskaraz hasten gara, besteak erantzuten digu gazteleraz, eta ja, zuzenean, guk gaztelera salto egiten dugu, eta behar bada, eman daiteke elkarrizketa elebidun bat, non nik euskaraz hitz egiten dudan eta zuk gazteleraz erantzuten didazun, ulertzen didazun, naiz eta ez duzun hitz egiten, nik ulertzen dizut eta nire hizkuntzan hitz egiten jarraitu aldut, eta hori normalizatu behar da, ez? Eta nik uste dut, garrantzitsua dela hori kontutan hartzea, ez? Esatetik, euskararen alde gaudela esatetik, benetan egitera, ez? Gure egunerokoan egitera. Amaiera emateko elkarrizketari, Euskaraldira itzuliz, bada ikusentzulezkoei, ikuslei barkatu, esan nahiko zenik eken mezurik Euskarari lotureta eta gure hizkuntza ohiturei lotuta? Itxaron barkatu, horixe da zure kamara, ea? Kamarara egingo. Hori kamarara. Ez dakit ze esan beharko nuken. Nik uste dut abestiak berak ere hitz egiten duela, pere hortan abestiak berak ere ematen duela mezu garrantzitsu bat. Nik esango nuke, azkoitiar bezala, esango nuke, azkoitia bada arnasgune bat, ez? Eta esango nuke, garrantzitsua dela bultzada guztiak presente izatea eta jakitea, norbanako bezala sekulako ardura dugula euskararen inguruan. Ze askotan pentsatzen dugu, ni arnasgune batean bizi naiz eta hemen euskaraz hitz egiten dugu eta dena badirudi ja eginda dagoela, ez? Baina oraindik tentsio hori mantentzea garrantzitsua da, ze ari dira gauzak aldatzen toki askotan eta esango nion, bai arnasgunetako jendeari, bai euskaraz egiten ez duen jendeari eta egin nahi duenari, bai euskaraz ulertzen duen jendeari, norbanako bezala dugula ardura euskararen etorkizuna aldatzeko eta datozen belaunaldiek gu jaso dugun hizkuntza gu jaso izan dezaten. Gauza batzuk ezin ditugu berezkotzat hartu eta aurrera egin behar dugu, lan egin behar dugu euskararen alde. Elkarrizketa amaitzeko, bada joku bat elkarrizketatu guztiekin egiten duguna. Nik hitz bat esan eta zuk burura etortzen zaizun lehenengo gauza erantzun beharko didazu. Prest, Tom? Bai, ez, baina hasi. Prest egon beharko. Bai, txartxarra nahi zolakotan. Lehenengoan erantzu da, baina saiatuko nahi zazkareko. Lehenik eta behin. Taupada? Bihotza. Euskara? Bihotza. Eta Euskaraldia? Euskaraldia... elkarlana. Horain bai. Hola, xamaituko dugu bat, eskerrik asko gurean Amaika telebistan izatearren. Eskerrik asko, zuei, plazer bat. Joan den apirilaren 3an 33 urteko gizon batek barrabil bat galdu zuen Ertzaintzak Errekalden jaurtitako foan bala batengatik. Orain, Bingen Zupiria Segurtasun Sailburuak sinesgarritasuna eman dio zauritutako gizonaren salaketari. Joan den apirilaren 3an 33 urteko gizon batek barrabil bat galdu zuen Ertzaintzak Errekalden jaurtitako foan bala batengatik. Ertzaintzak barne ikerketa martxan du gertatutako argitzeko eta Bingen Zupiria Jaurlaritzako Segurtasun Sailburuak agerraldia egin du Eusko Legebiltzarrean berak hala eskatuta Errekaldeko gaztetxea usteari buruz hitz egiteko. Ustearen aurka protestan ari zirenei oldartu zitzaien Ertzaintza Bilbon. Oldarraldi horretan 33 urteko gizon batek barrabil bat galdu zuen foan bala batek jota.
Kaltetutako gizon honek salaketa jarri zuen eta horren arabera Errekalden sortutako istiluetan ertzaintzaren jokabide bidegabe batek min eta kalte egin zion. Zupiriak salaketa horri sinesgarritasuna eman dio. Litekeena da, salatzaileak esan duen egoera, ertzainen baten jokabide desegokioaren ondorio izatea. Eta hau ere ezin dugu normaltasunez onartu. Halaber argitu du salatzailea zegoen inguruan ustez ez zela istiluri gertatzen ari, eta salatzaileak deskribatutako foam jaurtegaia ertzaintzak dituen 40 milimetroko jaurtegailuekin erabiltzen den bera dela. Kasu horretan Zupiriak esan du tiro egin zuen ertzaina identifikatu beharko litzatekeela. Ertzaintzaren edozein operazioetan aurretik zehaztuta dago horrelako jaurtegaiak zein agentek daramatzan. Gertatutakoaren ondoren ertzaintzak barne ikerketa irekita du gazteak aurkeztutako materiala ikertzen ari dira, han zeuden agenteak eta foam jaurtegaiak zituztenak identifikatzen, inguruan zeuden kamerak begiratzen eta lekukotasuna jasotzen. Testuinguru honetan Zupiriak ertzaintzaren jarduera defendatu du, indar legitimoa, baina inola ere ez indarkeria. Legez, zilegitasuna eman diegu ertzaintza osatzen duten kideei indarra erabiltzeko. Beharrezkoa denean, eta beti ere legearen eta araubidearen barruan. Eta horregatik, legitimitate hori eman diegulako izan behar dugu exigenteak indarraren erabilerarekin. Indar legitimoa bai, baina indarkeria inola ere ez. Sinesgarritasuna eman dio salatzaileari, baina gogoratu du Etxarri gaztetxea uzteko une hartan istilu larriak izan zirela ertzaintzari eraso eginez normaltasunez onartu ezin direnak. Ildo horretan gertatutakoa ikertzen jarraitzeko konpromiso hartu du segurtasun sailak, eta atera daitezken ondorioak justiziaren esku utziko dituztela esan du. Jaiak gaur egun ezagutzen ditugun bezala desagertzeko arriskuan daude, hala adierazi dute Bilboko konpartsek, Gasteizko Txosnek eta Donostiako Piratek Bilbon eginiko prentsaurrekoan. Alarma mezua zabaldu dute Bilboko konpartsak, Gasteizko Txosnak eta Donostiako Piratek. Jaiak gaur egun ezagutzen ditugun bezala desagertzeko arriskuan daudela. Ez dugu alarmistak izan nahi. Baina gero eta gertuago ikusten dugun errealitate bat islatu nahi dugu gaur. Mundua pribatizatzen ari da, eta gero eta zailagoa da txosnak eta herri jaiak antolatzea. Aisialdiaren privatizazioa mundu mailan gero eta ohikoagoa den joera bat dela adierazi dute, eta testuinguru honetan zailtasunak ugaritzen ari direla herri jaiak eta txosnak bezalako ekimen autogestionatuak antolatzeko. Txosna batzorden esanetan espazio publikoaren erabilera merkatu logiken mende dago eta horrek zailtasun nabarmenak eragin dizkie irabazi asmorik gabeko kolektiboei beren jarduera garatzeko orduan. Era berean salatu dute agerikoa dela instituzioek lehentasuna irabazi ekonomikoa lehenesten duten jarduerei ematen dietela. Argi utzi nahi izan dute, haien salaketa ez dutela datu sisteman edo etiketabaien baitan kokatu nahi soilik. Jakinarazi dutenez, tramite administratiboen zama gero eta astunagoa da, kostuak etengabe ari dira garestitzen eta araudi berriek murrizketa zorrotzagoak ezartzen dituzte. Zailtasun horien ondorioz irabazi asmorik gabeko txosna eta jai kolektiboen etorkizunak kolokan jarri dela salatu dute. Gauzak aldatu ezean, Euskal Herriko jai eredu arriskuan dagoela ohartaraziko dute baita etorkizunean ere. Ekitaldi handi baten bitartez, txosnak eta herri jaiak defendatuko dituzten maiatzaren 31an Bilboko Miribilla konfiteatroan. Laster, sare sozialetan emango dute ekimenaren berri. Euskarari loturiko albistei dagokionez, Euskalgintzaren Kontseiluak euskara doan ikasteko neurriak eskatu ditu Eusko Legebiltzarrean. Euskalgintzaren Kontseiluak euskararen ezagutzaren unibertsalizazioan aurrera pausoak eman behar direla adierazi du Eusko Legebiltzarrean egindako agerraldi batean. Bereziki, helduak euskalduntzeko eta alfabetatzeko sisteman berrantolaketa bat egiteak duen garrantzia azpimarratu du Kontseiluak, eta bide horretan euskara doan ikasteko neurriak eskatzea ezinbestekoa deritzote. Hoiek guztiak biltzen dituen proposamena izan da aurkeztu dutena. Josu Astiria, EH Bilduko legebiltzarkideak eskatuta egin dute
agerraldia. Bere iritziz, euskara ikastea eskubide subjektibo eta unibertsal gisa identifikatu behar da, eta hura lortzeko bidean dauden oztopoak gainditu behar direla adierazi du. AEK eta IKA euskaltegi sareetako kide diren Aize Otañok eta Joserra Olanok jakinarazi dutenez, proposamena urte askotako gogo eta estrategiko baten emaitza da. Doakotasuna helburu nagusi duena. Izan ere, esandakoaren arabera, euskara ikasterakoan oztopo ekonomikoa sarri traba nagusi bat izaten da. Doakotasuna beraz, eurentzat ikasleek dirurik aurreratu beharrez izatea da, eta horren harira, doainik ikasteak ez duela zertan emaitza jakin batzuk lortzearekin lotuta egon behar ohartarazi dute. Eusko Jaurlaritzak dagoeneko aurrera pausuak egin ditu. Hizkuntza politikako sailburu ordetzako iturriek ikasturte hasieran jakinarazi zuten ikasleek A1 mailan matrikulatzeko tasa merkea izango zela. Horren ondorio dela adierazi du Otañok maila horretako ikasleak ikasturte honetan 120 ugaritu izana. Agentzia bat hori izan da euskaltegietako ordezkariek proposamenean gehitutako beste eskaera bat. Agentzia hori ikasketak doan izatea bermatzeaz gain, irakasleen formakuntzan eta materialgintzan urratsak egiteaz arduratuko zela azaldu dute. Horretan, erakunde publiko zein herri ekimenak batera nahi dituztela jakinarazi dute. Ingurumen gaietara egingo dugu salto orain Zubietako erraustegira hain zuzen, adi analisiari. Gipuzkoa osoko errefuxia Zubietako erraustegira eramaten dute, egunero 300 tona inguru. 2008ko abenduaren 11tik dago martxan. Bertan 2 instalazio daude. Lehenengoan aurre tratamendu baten bidez zenbait etxetan ondo sailkatu ez dena eta oraindik birziklagarria dena berreskuratzen saiatzen dira. Behin errefuxia bereiztuta biolortu egiten dute eta hondakin hori erraustondaren energia lortzen da. Bigarren instalazioan berriz lehenengo instalaziotik eramandako zepak lantzen dituzte. Planta sortu zenetik 5 urte beteko dira eta ordutik aski ezagunak dira errauskailuak izandako arazoak, lixibiatuen filtrazioak edo amoniakaren isuriak. Ildo horretan erraustegiak inguruko herritarren osasunean zer nolako eragina izan duen aztertu dute zenbait zientifikok bakoitzak beraldetik. Toxiko Watch Europan kutsadura maila aztertzen duen erakundea erraustegiaren ingurua ikertzen ari da urtero. Erraustegia martxan jarri aurretik egin zituzten aurreneko azterketak eta iazko laginen emaitzak dira azkenak. Bada horien arabera Toxiko Watchek azken 13 urteetan Europan detektatu duen dioxina maila altuena neurtu du errauskailuaren inguruan jasotako arrautza lagin batean. Ur, lur, goroldio eta sedimentuetan ere ikusi zuten metal astunen gorakada. Erakundeak ondorioztatu du dioxina mailen goranzko joera nabaria dela Hernanin eta Andoainen 2020an erraustegia martxan jarri zenetik, Europar Batasunaren muga onargarriak gainditzeraino. Kontua da oso kezkandiko substantzia horiek eragindako kutsadura ez dela arrautzetara edo goroldietara mugatzen. Azterketa horren aurrean Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak dio Toxiko Watchen txostenak ez duela zorroztasun zientifikorik eta Osakidetzaren menpeko Biogipuzkoak 4 urtez egindako neurketekin kontrajartzen duela. Biogipuzko Osasun Ikerketen Institutuak iaz Gipuzkoako batzar nagusietan aurkeztu zuen berak eginiko azterketa, eta bertan ondorioztatu zen erraustegiak ez duela eraginik izan herritarron osasunean. No se observan efectos a corto plazo, prematuridad y bajo peso, pero recomendamos extender el seguimiento durante más tiempo para confirmar estos efectos, lo que hemos observado, y analizar las relaciones con la mortalidad y ingresos hospitalarios. Txosten horrek ondorioztatu zuen dioxinen maila Europako araudiak ezarritako muga balioen azpitik zegoela, eta ez zegoela alde handirik erraustegiaren eta lanen kontrol gisa ezarri zen eremuaren artean. Dena den zientzialariak esan zuen errauskailuak minbizi kasuren bat eragin dezakeen momentuz ezin dela ondorioztatu, 15 urteko ikerketa bat behar baita horretarako. Biogipuzkoaren eta Toxiko Watchen azterketak kontra jartzen dira. Testu inguru honetan Zubietako errauste plantaren isuriek jarraipen zorrotzagoa behar dutelakoan, Toxiko Watchek elkarlanerako prestutasuna adierazi dio Gipuzkoako Foru Aldundiari kutsadurari irtenbidea emateko. Ikusentzunezkoetan pantailaldia dugu albiste, Gaizka Izagirre, kaixo? Kaixo, egunotan ere euskarazko eduki oso interesgarriak iritsi dira. Adi. Aste berezia da hau, izan ere pantailaldian murgilduta gaude. Egunotan pantailetan ere euskaraz bizitzea izango da erronka, baita pantailen munduan euskarak dituen gabeziak agerian utziz, erakundeak euskararen aldeko pausoak ematera gonbidatzea.
Pantailakeuskaraz.eus webunean dauzkazue egutegi proposamenak eta baliabide zerrenda. Eta gomendioetara itzuliz, zinemetan Kaiara Inka Gerraria, animaziozko lan honen protagonista Kaiara Inka neska gaztea da, eta bere ametsa txaski mezularia izatea da. Genero arau zorrotzei eta bere gizarteko tradizioen aurka borrokatuko du eta horretarako hainbat oztopori aurre egin beharko die. Gogoratu zinemetan baita ere Faisaien Irla, Asier Urbietaren film luzea eta Minecraft euskaraz bikoiztuak jarraitzen dutela. Prime Video plataformara jauzi eginez, ederra bilakatu nintzen Uda telesailaren 3. denboraldia, bere karreraren azken aurreko urte amaieran Beli, bere arima Biki Jeremiarekin beste uda bat igarotzeko irrikitan dago. Bere etorkizuna erabakita dagoela dirudi, baina gertakari nahasgarri batzuek, Konrad, bere maitasuna, bere bizitzara itzularaziko dute. Komedia, thrillerra eta drama nahasten dituen beste favoretxo bat filma, Stephanie Smothers eta Emily Nelson Italiako Capri uharte ederrean elkartuko dira Emilyren luxuzko ezkontza ospatzeko italiar enpresari aberats batekin. Gonbidatuekin batera, hilketa eta traizioa espero da Marina Grandetik Capriko plazarako errepideak baino bihurgune eta aldaketa gehiago dituen ezkontza honetan. Eta amaitzeko Netflixen Versailleseko Arrosa filma, animea kasu honetan, Frantziako iraultzaren garaian girotua Maria Antonieta eta Oscar François, bera babestea arduratzen den Guardia Realeko kideak, erabaki zailei aurre egin beharko diete, gizartean duten eginkizuna zalantzan jarriz. Eta gogoratu, estrainatzen diren euskarazko nobedade guztien berri izateko, zernonikusi.eus webgunean topatuko dituzuela. Izarorekin agurtuko gara gaur, ongi izan eta badakizu bihar izango gara bueltan. Dena jasota aire, farolekin ezin da, izarrik ikusi zeruan. Akaso denak daude, furgoneta barruan. Ordu bik eta laurden, da oraindik ez nazaude. Nere etxera doa, frutarekin debalde. Bestei begira zaude, zelako guapa dauden. Hemen gauden artean, mundua dago pausen. Mundua dago pausen. Mundua dago pausen. Batzutan pentsatzen dut, ezinezkoa dela. Hau dena egitea, guk egiten dugun bezala. Ilea gaizki moztu bat du, txikitara mantxapela. Eskerrak ez dizenek, hartzen dituela hotelak. Eskerrak ez dizen, armosuakin. Dendenak jarri dira, gareziri begira. Da bilelakoeneko, berriro bere bila. Matxin gidatzen doa, tani musika jartzen. Uste dut gure iker, ari zaigula lokartzen. Lo dauela. Epelde bere hoean, egongo da seguro. Aritzek rimatuko, luke hemen kanguro. Esango nuke unai, da bilela gustora. Ze ondo etorri dela, urten gure ondora. Isa eta Elena, beti jaten azkenak. Eta ostera Sergio, barauri gustorena. Desiente barregarri, dauzkagun bidantzari. Zuek ez bazaudete, ez da berdina izaten ari. Ordu bik eta